Bost urte eta gero Donostiako zinemaldira bueltatzea oso ederra da guretzat. Berriz ere sentitzen dut lehengo aldian bezala ba hori, emozio hori eta gogo hori ba hemen egoteko. Nora Euskal Herritik zehar gertatzen den road movie-a da eta bertan kontatzen dugu ba noraren barne bidaia. Nora 30 urteko neska da eta bizi duen momentuan ez daki oso ondo bere bizitzarekin zer egin. Eta ba, egiten duen bidai horren bitartez egingo du ba, bidai fisiko bat gure kostaldetik eta gero egingo du barrutik ba, bidai bat eta bueno, gauzak aldatuko dira bere bizitzan. Onartzea galduta zaudela eta denbora hori behar duzula ba, gauzak egokitu eta bere tokian jartzeko, nik uste dut hori gauza garrantzitsua dela, ez? Normalean edo egiten ez dituzun gauzak egiteko ausardi txiki bat izatea, badauzka bere gauza asko dauzka. Yo creo que la película cuenta y habla de la búsqueda del deseo, ¿no? Creo que la protagonista está desmitificando de alguna manera la idea del éxito que igual ella tenía sobre sí misma, así que creo, yo me quedo con eso de la peli. Nora filma dator un otoño sin Berlín película egin da gero, neukan behar hori ba zerbait desberdina egiteko eta neukan gogoa euskaraz egiteko pelikula. Eta nahi zuen izan ba zerbait arina, positiboa, oso udatiarra. Oztopoak beti izaten dira finantzazioa aurkitzea. Eta gure kasuan zentzu horretan oso proiektu gogorra izan da guretzat. Espero genituen laguntzak ez direlako nahi genuen bezala heldu. Hori kenduta beste dana izan da positiboa. Grabaketa, talde tekniko eta artistikoarekin lan egitea, edizioa, musika, dana denbora guztian izan da oso positiboa. Eguraldia ere alde izan genuen pasan urtean, ez zuen euririk egin grabatzen genuen denean, eta uste dut ba hori nabaretzen dela pelikulan, ez? Oso zoriontzuak izan garela pelikula egiten, eta pelikula ere horrelako arima batekin irten da. Koprodukzio bat izatea oso interesgarria da lehenengo eta behin. Proiektuari ateak irekitzen dizkio, kasu honetan Frantziaruntz. Baditugu ere bai ekoizleak Madrilen, Tandem Filmseko partaideak. Eta hiru ekoiztetzen artean egin dute, eman diote pisua pelikulari, ez? Eta errotu dute oso ondo leku desberdinetan. Eta balio du aprobetzatzeko ba, bakoitzak dituen erramintak eta talentua baina guk. Norarekin egin nahi dugun saltoa da, ba, gustatuko litzaiguke Frantziako areto batzuetan egotea pelikula, eta EA-ko produkzioak horretan laguntzen digu. Dentro de todo esto que está ocurriendo, venir a Cinemaldi, ¿no? Que además Donosti es mi ciudad, pues es una alegría muy grande, así que estoy súper contenta de estar aquí. Nere ibilbide profesionalarentzako, bueno, nik uste dute aukera, kriston aukera izan dela, lehenengo eta behin oso zaila delako protagonista moduan paper bat izatea, ez? Gero lanari dagokionez, ba bueno, nik normalean antzerkian egiten dut lan eta bere horretan, bueno, lanean jarraitzeko modu bat izan da. Orain arte ekarritakoa ona izan da, asko ikasi dut eta bueno, etortzen dena etortzen delarik, ba jarraituko dugu lanean.